Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko itunari eta bereziki Joseba Agirrezkoenari kongresua honetan parte hartzeko gonbidagatik. Hasi baino lehen, azalpen txiki batzuk emango dizkizuet gaur emango dudan hitzaldia hobeto uler daidin. Hitzaldian jorratuko dudan gaiaren nondik norakoak Bizkaiko aro modernoan, 16. mendetik 18. mendera arte, legez kanpoko sexualitatea eta foruaren arteko harreman tirabiratsuak izango dira. Batez ere ikuspegi judizialetik. Hau da, epaileek, bizkaitarrek eginiko delitu sexualak, bekatu publikoak, epaitzen zituztenean maiz foruan idatzita zegoenaren aurka zihoazen. Horrek bain baino gehiagotan akusatuen kezak eraginez gain Bizkaiko juntuen eta erregimentuen salaketa ere sortzen zuen. Hitzaldian ikusiko dugunaren arabera, aintzat hartu behar dugu ikuspuntu judizialetik Bizkaiko hiribilduen eta lur lauen artean Urduña hiria ahaztuarik desberdinak zeuden jurisdikzioak, ondo mugatzeko eta epaiketa bat burutzeko orduan. Beste alde batetik, esan behar dugu Enkarterriek eta Durangaldeak berezko foruak izan zituztela. Batipat, 16. mendeko lehen erdialdean, gero batu egin ziren Bizkaiko forura, baina lehen momentutan berezko foruak zituztela. Nahiko antzekoak Bizkaiko foruarekin. Adibidez, Durangaldeko mendealdeko 16. mendeko dokumentazio judizial urriak behin baino gehiagotan aipatzen du berezko foru hori. 1500 eta 1979an konkretuki, prozeso kriminal batean, zeinbait Durangarren ohaikiditzeari buruzkoa, ohaikidtzea da amancebamiento, esango dut zeurazki euskeraz, baina erderaz da amancebamiento, eta dokumentazioan bakarrik agertzen da amancebamiento, ez da agertzen euskeraz. Baina, orain dela urte batzuk, Ramon Etxezarretak hiztegi erotikoan jartzen zuen ohaikidtzea. Amancebamiento hori dela eta esaten zuen merindadeko ohitura erabilera eta foruari jarraitzen ziola. Konkretuki, esaten du, Gernikan, Durangaldean, normalean, Gerediagako zuhaitzapean egiten zitzaien deialdiak eta normalean kartzelara joateko esaten zioten. Abeianedan gutxi gora bera bezalakoak. Abeianedan noski, Abeianedara eta Abeianedako kartzelara. Eta konkretuki, Tristan de Oribe jaunak, Durangaldeko merindaldeko korregidorearen tenienteak, urte horretan, ohaikideak izateagatik akusatutako hainbat emakumeri dei egin zien, eta nola egin zien deialdia horrela. Soy el árbol de Gerediaga, lugar acostumbrado de llamar a los delincuentes y de hacer los llamamientos que es en la merindad de Durango. Dijo que según fuera uso y costumbre de la dicha merindad por mandato del muy magnífico señor Tristán Díez de Oribe, teniente de corregidor en la dicha merindad, citaba y citó, e llamaba y llamó, el dicho árbol a Chomen de Avendíbar, e a María de Azcoeta, e a María de Olave Urigüen, vecinas de la dicha merindad, para que se presenten en la cárcel pública de la dicha merindad y en poder del carcelero de ella, a se disculpar de la querella contra ellas dada por el dicho merino, desde el dicho día al 30º día. Hau, bera ikusiko dugu foruko Bizkaiko foruan, baina momentu honetan da Durangaldeko forua terukoki. Gero Durangaldeak hartuko du Bizkaiko forua, baina azken finean eskatzen dena gauza bera da. Aldatzen da arbola, hemen da Gerediagakoa, aldatzen da kartzela, hemen da Aztolakoa, baina azken finean gauza bera da.
Beste gauza bat, lehen goizean esan duen Delbal doktoreak, gauza bera, esan behar dugu, Laudio, Lujando, Okendo eta Orozko. Leku horiek galdu egin zituen Pedro de Ayalak, Agurengo kondeak, eta leku horietan ere Bizkaiko forua indarrean zegoen momentu hauetan. Hori adibidez, Orozkoko Aranari dagokionez, 1583an, Valladoliden badago kantzelaritza errealen errege probizio bat, eta horretan agertzen da neska bat, Ursula Pérez de Arandia de Asteiza, 19 urteko neskatza ezkongabea, eta dirudienez Manzeba izateagatik akusatua izan zen, ezta? Eta esaten da Bizkaiko foruari jarraitzu behar giziola. Eta normalean hori beti egiten zen, naiz eta Bizkaia edo Bizkaiko lurraldetan ez egon, eskatzen zuten Bizkaiko forua, ezta? Interesgarria da, kasu honetan adibidez, Ursulak Valladoliden bere kondena ezeztatzeko asmoz alegatu zituen gai batzuk. Agian garrantzitsuena bai, Ursula Larrazabalago espetxean, Orozkogo espetxe batean, preso zegoela, gertatu baitzen, presoari etorpen autoerruduna lortzeko egin zitzaion presioa izan zen, bai fisiko eta bai psikikoa. Konkretuki esaten du Ursolak. No se debe consideración a la confesión de mi parte, porque si la hizo sería y fue por miedo de fuerza que se le hizo estando presa en la cárcel, poniéndole muchas prisiones para el dicho efecto e induciéndola y atemorizándola, pareciéndole al dicho alcalde mayor que una de las cosas semejantes que no es cierta, no había ni puede haber probanza bastante. Hau da, ez da asko ikusten, baina behin baina gehiagotan ikusten da hor forua apurtzen dela. Esaten du, por miedo de fuerza. Hau da, beldurragatik egiten zioten mina, ezta? Laudion gauza bera gertatu zen, ez dut aipatutuko, baina gauza bera. Eta orain, gaian sartzen, saiatuko naiz delitu batzuk jartzen, eta nola apurtzen zen delitu konkretu horietan forua, Bizkaiko forua kasunetan. Behin baino gehiagotan pizka bat lehenago izango da, 1526an pizka bat lehenago, baina orokorrean nola apurtzen zen legearen hitza edo kontestua, ezta? Eta hasteko amancebamiento edo ohaikidetza, ezta? Estar amancebado a pan y cuchillo, esaten zen normalean agirietan. Nola apurtzen zen forua? Lehena, Gernikako arbolaren, Gerediaga edo Abedianedakoa, nahi bat duzue, baina kasu honetan Gernikakoa, Gernikako arbolaren pean nahitaezko deialdia ez egitea. Hau da, epaiketa egitea Gernikara deitu barik. Hori teorikoki ezin da foruaren arabera, deitu behar zaio delitu hartu egin duenari Gernikako arbolapean. Bizkaiko lurralde eremuan, bizkaitarrek maiz saiatu zuten foruaren ez betetzekoaren bat Gernikako arbolaren azpiko nahitaiezko deialdiari buruzkoa izan zen. Eta gainera, hori 30 eguneko epea ematen zitzaion akusatuari beren borontatez jaurregiko jartzelara aurkezteko. Batzuetan argi Gernikan, baina behin baino gehiagotan gero Bilboko kartzelara ere edo Abandoko kartzelara ere deitu zioten. Bizkaiko jaurregiko batzar eta erregimenduek eurek ere agerian utzi zituzten foruaren aurkako eginiko abusuak kasu honetan. Kasu honetan, 1585an esaten du,
Otro sí se trató y confirió que en los procedimientos que se hacían contra mancebados, contra los que jugaban en las tabernas, no se guardaban el tenor del fuero del dicho señoría, porque debiendo ser llamados sobre el árbol de Guernica, por no ser de los casos reservados para proceder a captura, eran molestados por esta vía con ejecutores, costas y molestias, que les hacían supuesto que era justo castigar pecados públicos, y que asimismo en el hacer de las informaciones no se guardaba el dicho fuero, acordaron y mandaron que en cuanto a lo susodicho se guarde inviolablemente el dicho fuero y que los dichos delincuentes no sean molestados con mandamientos de captura, salvo llamados sobre el árbol de Guernica, para que dentro de 30 días se junten en la cárcel del dicho señorío y se proceda según el dicho fuero, pues por esta vía pueden también ser castigados. Hau da, ez egin forotik kanpotik, foru barruan egin baino. Posible da zigorra ematea foruari jarraituz. Hori esaten dute. Beste bat da, beste kontrafuero, edo desafuero da, amantzebamentoren aurkako salaketa partikularrak izateko bete beharraz. Beste hori ere foruan dago. Salaketa egiteko orduan, salaketa partikularrak izan behar dira, ez orokorrak. Eta hori, behin baino gehiagotan, ez da egiten. Edo epaileek ez dute egiten. Eta hori teorikoki dago Bizkaiko Foruaren 4. legea 35. tituluan, ezta? Eta normalean esaten dute hori. 16-17 mendeetan, zehar, hori bakarrik udal ordenantzetan ere bai, Jaurregiko batzar nagusietan, hartutako erabaketan eta korregidore eta tenienteten nagusiek hiribulduetara eta lur lauetara aldizka egindako bizitetan bekatu publikoa eta ohaikidetza terminoak elkartu ohi dira. Normalean, bekatu publikoak dira amantzebamientoak, baina beste gauza batzuk ere bat dira. Baina kasu honetan, hemen nik jorratuko dudan gauza izango da, sexu edo izara sexual edo bekatuzko nabardura argi bat dutenak. Konkretuki, salaketak partikularrak egin behar dira, eta hemen ez da askotan egiten, kasu guzti hauetan, eta esaten da, kezak agertuko dira, eta normalean ere, erregimenduek, juntek, keza egingo dute gai horretaz. Konkretuki, 1576an esaten dute sobre lo de las denuncias generales, handago juntetan jarrita. Otro sí, en razón de las denunciaciones generales que algunos han hecho contra lo dispuesto por el fuero y en razón de los capítulos decretados y proveídos en los regimientos y juntas generales pasadas, se cumpla y se guarde lo que así fue y está decretado sobre las penas y apercibimientos en los dichos decretos contenidos. Está adibidez, kasu hau jarraituz, ja 18. mendean, pixka bat beranduago, baina 1732an esaten da, Francisco de Luzarraga Santaranak Busturiako Azpe Elizateko abera, bi neska eskongaberarekin eskontzaz kanpoko sexu harremanetan, 5 minutu. 5 minutukoa. Vale. Amor mitu, borobiltzeko, esateko, delitu gehienetan, arazo horiek daudela, agian, sarrenak izango ziren, normalean, adibidez, alkagueteria, horretaz bukatuko dut, eta,
dirugarekin ere kontuan hartu behar dugu. Preboste batekin arazo asko egon ziren prebostekoak. Prebosteak dirua eramaten zuten. Esaten dute, zilarrezko txampona. Ordaindu behar zuten mizun bat, eta izuna zen zilarrezko txampona. Eta diru hori beti egon zen junteetan edo erregimenduen eta prebosten artekoa. Prebosteak erregeak jarritakoa zen, eta normalean diru hori prebosterentzat hartzen zuen. Eta juntetak esaten zuen, posible da, zu hiribildu batean zaudelako. Baina Amantzeba hiribuldutik kanpo bizi baldin bada, zurea ez da dirua, dirua da gurea juntarenak. Hori esaten dute behin baino gehiagotan. Eta beste gauza bat, bukatzeko, alkagueteria. Alkagueteria normalean foruak berak esaten du delitu oso larria dela. Orduan, forutik kanpo dago delitu hori. Eta orduan, posible da adibidez, zigorkadak ematea, Bizkaian ezin da, Bizkaitarri ezin dio zigordarik ematean. Baina kasu honetan ematen da. Eta behin baino gehiagotan, emakume batzuek kontra egiten zuten, eta esaten du, ni Bizkaitarra naiz, eta Bizkarretan baina naiz, ezin dut hori jaso. Baina azken finean asko jasotzen zuten. Ez daukat denborarik, baina, galderarik baldin badago gero, erantzuko naiz erantzuten. Barkatu.